Nola dastatu ilargia? Aspaldi zebiltzaten animalik pentsatzen ilargia nola dastatu. Geza ote zen edo gazia, gozoa ala garratza. Gauetan zerura begira egoten ziren, lepoa luzatzen zuten, besoak luzatu ere, baina ezin zuten ikutu. Dena alferrik zen. Egun baten dortoka txikiak ideia bat eduki zuen. Mendi altu baten tontorrera igo eta handik ilargia aurkitzeko asmoa zuen. Baina igo zenean ikusi zuen zelan ilargia nahiz eta gertuago egon ezin zuen ikutu. Elefanteari deitu zion. Elefante, igo zaitez mesedez nire eskolan, ea horrela ilargira heltzen garen. Esan zuen dortoka. Ilargiak hau dena ikusi zuen eta pentsatu zuen jolas bat zela. Elefantea hurbildu zenean, uepa salto bat egin zuen eta apurtxo bat urrundu egin zen. Elefantea tromparekin ikutzen saiatu zen, baina alferrik zen, eta jirafari deitu zion. Jirafa, etorri zaitez, ea nire bizkarrean igota ilargia dastatzen dugun. Berriz ere ilargiak ikusi zuen dena, eta ilepa salto bat egin zuen. Naiz eta jirafak lepoa luzatu ezin izan zuen ilargia ukitu. Eta azkenean zebrari deitu zion. Zebra! Etorri zaitez mesedez, nire bizkarrean igota ilargia ukitzen dugun. Zebrak ere ahalegina egin zuen. Noski baietz ilargiak hau ikusita urrundu egin zela berriro ere. Eta lehoiari deitu zion. Lehoia ere zebraren gainean igo zenean ilargia eskapatu egin zen, eta ezin zuten oraingo honetan ere ikutu. Eta azeriari deitu zion. Azeri, etorri zaitez mesedez, nire bizkarrean igota ziur ilargi hartuko dugula. Baina ilargia berriro ere jepa salto bat egin zuen. Gutxa izan zen irensteko egin zuten guztia, baina tximinoari deitu zion. Tximino, etorri zaitez mesedez, nire gainera igota ilargia oraingo honetan dastatuko dugu. Baina ilargia berriro ere, tximino hurbiltzean urrundu egin zen. Ai ama, nori deituko diogu orain, bakarrik geratzen da sagua. Sagutxu, etorri zaitez mesedez, nire bizkarrean igota ilargia hartuko dugu. Ilargia dagoeneko aspertuta zegoen, jolas honetaz. Eta zer egin zuen harroputza zen, eta hau pentsatu zuen. Horren zagutxu txikiak ez nago inoiz harrapatuko. Eta beren lekuan geldi-geldiri geratu zen. Orduan zagutxoak dordokaren gainean, elefantaren gainean, jirafaren gainean, zebraren gainean, lehoiaren gainean, azeriaren gainean, tximinoaren gainean igota, aham! Ilargiari zatitxoa kendu zion. Eta zen egin zuen, noski lagun guztien artean banatu zuen. Eta bakoitzak gehien gustatzen, zitzaion zaporea nabaritu zion. Zagutxoa gaztaren zaporea, elefanteak kakahuetearena, lehoia solomarena, piruletarena, txokolatearena. Gau hartan animali guztiak ase eta pospozik elkarrekin lo egin zuten. Eta hala basan, edo ez basan zar dadila, kala basan eta atera dadila Gernikako plazara. Perfecto.